Bi aurre eskolen eredu aldaketaren aurkako epaia berretsi du Nafarroako auzitegiak. Iruñeko udaleko gobernu taldeak agerraldia egin zuen epaia jakin ostean, Joseba Xiron alkatea jakinarazi zuen epaiak ez duela udal eskaintza aldaraziko. Kontseiluak bideman euskarari berdintasunaren alde lelopean manifestazioa egingo du Iruñan larunbat honetan, besteak beste zerrenda bakarra aldarrikatzeko. Gaur goizean eragile sindikaletako ordezkariek atxikamendua adierazi diote manifestazioari. Zerrenda bakarra aldarrikatzeko elkarretaratzea egin dute hainbat irakasleek. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordean eztabaida sortu da euskarak meritu gisara izanen duen pisua dela eta euskara jakiteak gehiegi puntuatzen duela uste dute UPNek eta PSNek. Etxe kaleratze bat geldiarazi dute Arrosadian. Gaur emanen zaio bukaera antzerkia aroari Ados Teatroa konpainiaren Idiot Show komediarekin arratsaldeko 8:00 Nafarroako antzerki eskolan. Bertsolari txapelketa nagusia amaierara iritsiko da igandean beken jokatuko den finalarekin. Asteazken honetako albisteekin hasteko Iruñeko bi aurre eskolen eredu aldaketaren epaia berretsi du Nafarroako auzitegiak. Iruñeko udalak jarritako helegitea baztertu du beraz auzitegiak. Nafarroako justizia auzitegi nagusiaren administrazioarekiko auzien salak berretsi egin du Iruñeko bi aurre eskola de eredura aldatzeko erabakiaren kontrako epaia. Donibane eta Printzearen Arresi aurre eskoletan eredu aldaketa egin zuen Iruñeko udalak eta guraso talde batek salaketa jarri zuen. Iruñeko epaitegiak arrazoia eman zien salatzaileei. Epai horren kontra helegitea aurkeztu zuen Joseba Xiron buruduen udalak, baina auzitegiak baztertu egin du orain. Iruñeko administrazio auzietarako bigarren epaitegiak ezarritako irizpidea berretsi du auzitegiak. Hau da, euskarazko eredu ezarrita 0-3 urte bitarteko hizkuntza eskaintzan planifikazio eta antolamendu aldaketa egin zuen udalak. Ez berregiturak eta soia horixe argudiatu zuen eta udalak. Epaion iritzian udalak 5 aurre eskoletan hartutako neurriak udal hezkuntza eskaintza nabarmen aldatu zuen eta ez izaera txikiko gaietan baizik eta hizkuntza eredua bezain garrantzitsua den alor batean. Auzitegiaren esanetan euskarazko plazak 164tik 408 handitu zituen udalak eta gaztelarazko eta gaztelera ingelesezko 258 plazak. Eta epaia jakin eta berehala Iruñeko udaleko gobernu taldeak agerraldia egin zuen. Joseba Xiron Iruñeko alkatea jakinarazi zuen epaiak ez duela udal eskaintza aldaraziko. Epaia jakin ostean presazko agerraldia egin zuen Iruñeko udaleko gobernu taldeak. 4 indar politikoetako ordezkariak batera azaldu ziren hedabideen aurrera. Batasun irudi esanguratsua hizkuntza politikan azkenaldian azaleratu diren desadostasunen ostean. Iaz hartutako erabakiari eta eginiko aldaketei irmo eutsiko dietela azpimarratu zuen hezkuntza zinegotzi Maider Belokik. Joseba Xiron alkateak lasaitasun mezua helarazi zien aurre eskoletako familiei eta nabarmendu zuen atzoko epaiak ez duela haientzat eraginik izanen. Dagoeneko bukatua den ikasturte bati eragiten diola soilik epaiak iazkoari. Salaketa jarri zuten familiei kalte ordain bat pagatu beharra da orain auzian dagoena Xironen hitzetan, baina horrek ez duela urtengo matrikulazioa baldintzatuko ez da hurrengo urtetakoak ere nabarmendu zuen. Alkatearen esanetan Iruñeko udalaren zerbitzu juridikoek harridura sartu dute ebazpena kontra esana delakoan. Helegitea aurkezteko aukera aztertzen ari direla ere azaldu zuen. Zerbitzu juridikoek datozen egunetan hartuko dute erabakia. UPNek eta PSNek bestalde Xironen dimisio eskatu dute eta eskola aldatu behar izan duten familia elebakarrei barkamena eskatzea ere galdegin diote alkateari. Kontseiluak bide eman euskarari berdintasunaren alde lelopean manifestazioa egingo du larunbat honetan Iruñan, besteak beste zerrenda bakarra aldarrikatzeko. Gaur goizean sindikatuetako ordezkariek atxikimendua adierazi diote manifestazioari. Gogoratzen baduzue, aurreko asteartean, kontseiluak hurrengo larunbaterako, alegia abenduaren 16erako manifestazio deialdia aurkeztu zuen gure bazkideen hainbat erakundeetako ordezkarirekin batera. Bertan izan ziren, kastoen elkartea, topagunea sortzen,
AEK, EIK eta abar, ez? Haizuen ere, Euskagintzatik kezkaz ikusten genuelako, PSN-ek proposatutako legea, haizuen ere, zerrenda bikoitzarekin, eta, gure ustez, herritarrak, euskaldunak, zigortzen dituen sistema gainditzeko, oraingo gobernuak abian jarritako proposamen horri nolabait amaiera emateko PSN jarritako abiatu nahi zuen lege horren kontra edo egiteko. Hala ere, iruditzen zaigu hau ez dela bakarrik euskararen normalizazioaren kontrako kontu bat, ezta? Orduan ere esaten genuen, guretzat hemen gauza gehiago dagoela jokoan, pertsonen arteko berdintasuna dago jokoan, gizarte kohesionatua dago jokoan, justizia dago jokoan, eta gaur nirekin mahai honen bueltan ikusten duzuenez, hezkuntzako sindikatuetako ordezkariak daude, gehiengo sindikala dago, eta hori ere asmolatu nahiko genuke, hezkuntza Nafarroan gehiengo sindikala osatzen duten 3 sindikatuetako ordezkaria daude, beraiek ere bat egiten dutelako kontseiluak larunbaterako deitu duen manifestazioarekin. Are gehiago, badira beste eragile batzuk, Bilgune Feminista, Sosa Razakeri, alegia beste eragile batzuk ere gure gana jo duten nolabait atxikimendu hori agertzeko. Ez dugu karago atxikimendu kanpaina bat egin, sindikatuekin bai, iruditzen zaigulako azkenean honen atzean langileak daude, honen atzean herritarra daude, eta langile horien ordezkaria justo nire eskerreskuin dauden ELA, LAB eta Esteilazeko ordezkariak dira, ezta? Eta nik gaur gauza gutxi daukazateko, azken finean, gaur beraiei emain nahi diegu Itzaelako Maria Balda, Labeko Nora Salbotx eta Esteilazeko Raúl López ordezkaria ditugu, kontzionaletik noski, eskerrak ematen dizkiegu gure deialdiari atxikitzeagatik, baina esan bezala, ari gara euskal normalizazioen inguruko afera batez, baina hortaz haratago, ari gara justiziaz, bizikidetzaz, eta langileen eskubideez, eta garrantzitsuena, eta nik uste dut atzo, parlamentu aurrean, irakasle kaltetuek erakutsi zuen argazkia hori dela, herritarrak daudela honen atzean, herritarren eskubideekin jokatu nahi dela. Besterik gabe, niko hain hitza emango diet, bai hiru ordezkariei. Uste dugulako beharrezkoa dela datorren larunbateko manifestazioan parte hartzea. Guk ere aldarrikatzen dugu euskarari bide eman behar zaiola berdintasunaren alde. Gaur egun batzuk normal bizi dira, besteak eszepzio baten modura. Erlijio, arraza, sexu aukera, egoera sozial edo genero arrazoiengatik pertsonak baztertzea, okerra den bezalaxe, okerra da hizkuntzen segregazioa mantentzea. Euskaldunek pairatzen duten bazterkeria indartzen baitu. Hizkuntzen integrazioaren alde egitea da gizarte kohesioaren eta justizia sozialaren alde egitea. Honen aurka eginez gainera, lanerako eskubidea ere zalantzan jartzen ari da, euskaraz ez jakiteko privilegioari eutsi nahian. Euskara jakitea zigortzen ari dira. Proposamen hori alde orotatik da antisoziala. Hizkuntzen integrazioarekin lanpostu guztietan lehiatzeko aukera dute hautagaiek. Bi zerrendekin ordea ez, desberdinkeria sustatzen da. Euskaldunek, elebidunek, lan bikoitza egin beharko dute. 2 azterketa eta 2 programazio, eta horretaz gain 2 tasa ordaindu. Gehiengo sindikalak borrokatutako lorpen baten aurka ari dira. Hizkuntzen integrazioa irakasleen eskubideen aldeko aurrerapen bat da. Nafarroako aldaketaren alde egin genuen 2015ean. Gisa honetako iritziak ez datoz bat aldaketarekin. 2 zerrenda izateak UPNek indarrean jarritako erabaki baztertzaile bat indarrean jartzea litzateke. Nola eta lege bidez, gainera. Egoera betikotzeko ateak zabalduz alegia. Gogoratu behar dugu, UPNek euskararen eta euskaldunon aurka zeraman hizkuntza politika zitalean hainbat erabaki hartu zituela. Eraikin publikoetatik euskara desagerraraztean, irudi korporatibotik, lan deialdietatik eta bar. Lan deialdietan hautagai euskaldunak modu desberdinetara zigortzen zituen UPNek. Administrazio nagusian euskarazko lanpostua hartua zuten langilei
barne lehiaketetan euskarazko derrigortasunik ez zuten lanpostuetara leku aldatzeko aukera ukatuz. Nafarroan berezkoak edo ofizialak ez diren hizkuntzen ezagutza berezko hizkuntza euskararena baino gehiago baloratzen lan deialdietan eta hezkuntzan zerrenda bikoitzaren sistema erabiliz. Nafarroako gobernuak esan du sistema diskriminatzailea ez duela deialdietan berriz erabiliko. Aitzitik, gobernua sustengatzen duen alderdietako batek, PSNek egindako proposamena babestuko duela esan eta berretxe egin du. Erregimenak erabiltzen zuen bazterketarako neurri bat berriz ere indarrean jarriz, inboluzioa litzateke. Kontraesankorra da, D eredua Nafarroa osora zabaltzea babestu zutenek ukatzea hezkuntzako hizkuntzen integrazioa. Gogoratu nahi dugu botere publikoen betekizuna dela herritarrak berdintasunez hartzea. Eta orain eskuartean dugun zerrenda bikoitzaren afera horren kontra doa, ezin dugu onartu. Alderdi batzuek iskin egin dioten Nafarroako gizartea normalizatzeko beren ardurari. Etorkizunari aurre hartu beharrean, lehen aldian kokatu dira. Aldaketarik gabe ezin da bazterkeriako egoera onbeideratu. Immobilismoa ez da bidea. Euskaldunon eskubideon aurka ari direnen jarrera baldintzatu behar dugu, kalean. Horregatik, datorren larun batean, kontseiluak deitutako manifestazioan egongo gara, eta dei egiten diegu justiziaren alde, pertsonen arteko berdintasunaren alde, benetako aldaketaren alde dauden herritar guztiei bertan parte har dezaten. Eta albiste honekin lotuta eta zerrenda bakarra aldarrikatzeko ere hainbat irakaslek elkarretaratzea egin dute. Hezkuntzaren lan eskaintza publikoan euskal hiztunak ez baztertzea eta baldintza berdinak izate aldarrikatu zuten atzo dozenaka irakaslek Nafarroako parlamentuaren aurrean. Hezkuntza sailak mai sektorialeko gehiengoaren oniritziarekin zerrenda bakarra ezarriko zela aurreratu zuen eta hartutako akordioari heltzea eta Nafarroako gobernuari sostengu ematen diotenei erantzunkizunez euste espero dute eta euskaldunok elebidunak izateagatik zigortuak mantenez gaitzaten ere eskatu dute irakasleek. Datorren larumatean eguerdiko 12etan autobus geltokitik abiatuko den euskararen aldeko manifestazioan parte hartzera ere gonbitea luzatu dute. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Iruñeko lehendakaritza batzordean eztabaida sortu da euskarak meritu gixera izan dituen pisua dela eta. Euskara jakiteak gehiegi balio duela edo puntuatzen duela uste dute UPNek eta PSNek. Iruñeko udalean ere euskarak meritu gisara lan eskaintza publikoetan puntuazioa emateak eztabaida piztu du. Euskara jakiteak gehiegi puntuatzen duela uste dute UPNek eta PSNek. Udal talde horiek leporatu zioten aldaketaren gobernuari herritarren 80%ari mesede egin ordez, 13%ari ari zaizkiela mesede egiten zenbateko horrek ezagutzen duelako bakarrik euskara. UPNeko zinegotzi Fermin Alonsok esan zuen euskara jakiteak gehiago balio zuela doktoretza edo master bat izatea baino. Alderdi sozialista ere hildo horretatik aritu zen. Maite Esporrinek esan zuen 13% elebiduna bada, gainerakoa aldaketaren gobernuak politizatu egiten duela leporatu zion Esporrinek. Hitzaldi demagogiko bat egitea leporatu diote bereziki UPNeko zinegotziari aldaketaren gobernua babesten duten lau alderdiek. Aurrera segituko dugu, etxe kaleratze bat gelditu dute Arrosadian. Atzo zegoen aurre ikusita etxea gustuaraztea, baina epaile batek momentuz etxe kaleratze hori geldiarazi zuen. Atzo goizeko 8etan zegoen aurreikusia Marta izeneko emakume bat eta bere familia bizi den etxea hutsaraztea. Elkarretaratzea egin zuten etxe kaleratzen kontrako plataformakoek eta epaile batek momentuz geldiarazi egin zuen kaleratze hori. Ailokairu soziala eskatzen ari dira etxe kaleratzen kontrako plataformako kideek Marta eta bere familiarentzat. Santander Bankuaren zuzendaritzarekin ari dira negoziatzen alokairu soziala eman diezaioten familia horri. Kasua aztertzeko konpromiso hartu du banku horretako zuzendariak, nahiz plataformakoak ez diren gehiegi fio. Eta gaur asteazkena eman zaio bukaera antzerki aloari Ados Teatroa konpainiaren Idiot Show komediarekin. Gaur izan eta erran bezala arratsaldeko 8etan Nafarroako antzerki eskola.
A2 Teatroa konpainiaren Idiot Show komediak bukaera emango dio Iruñeko udalak eta Nafarroako antzerki eskolak elkarrekin antolatutako antzerki aroa euskarazko antzerki zikloari. Garbi Losadak zuzendua eta Asier Ormaza Dorleta Urreta Bizkaia eta Josean Bengoetxe aktoreekin antzez lanak gaurkotasunaren analisia egiten du, umorea baliatuta eta zuzeneko irratsaio bat abiapuntu hartuta. Emanaldi arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak jada salgai daude, ohi bezala Nafarroako antzerki eskolaren webgunean, hau da, 3b-escueladeteatro.com horrian eta eskolako lehiatilan. Sarrera orokorra 8 euro balio du eta ikasleen taldentzako 8 euro. Eta asteazken honetako albistekin bukatzeko bertsozaleen topagunea izanen da Barakaldo igande honetan. Bertsolari txapelketa nagusia amaierara iritsiko da, beken jokatuko den finalarekin. 4 egun baino ez dira falta duela 3 hilabete abiatutako bideari azken emateko. Bertsolari txapelketa nagusiaren finala jokatuko da igandean Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerren eta prentsaurrean eman dira saioaren inguruko xehetasunak. Iñaki Murua, Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko lehendakariak eta Lorea Bilbao, Bizkaiako Foru Aldundiko Euskara eta Kultura diputatuak eman dituzte azalpenak iganderako sailkatu diren 8 bertsolariekin batera. Aitor Mendiluze, Aitor Sarriegi, Amets Arzaius, Beñat Gaztelumendi, Igor Elortza, Maialen Lujanbio, Sustrai Kolina eta Unai Agirre. 14.600 lagunei jarraituko dute finala bertatik bertara. Txapelketa nagusiak 7 herrialdeak lotu ditu eta horrela herri euskaldunek eta ezen euskaldunek, bertsozalek eta ezain bertsozalek hartu dute txapelketa. Bestela bertsolaritzan ezkez ailegatuko zen eremuetara eta jendearen gainaino iristeko balio izan du. Horietan guztietan elkarlanan aritu da bertsozale elkartea tokian tokiko eragileekin. Bestalde elkarteko langileenaz ez ezik ezinbesteko izan da borondatezko lantaldearen ekarpena. Parte hartzaien lan ere goraipatu du Muruak oholtzatik, bakoitza beretik, ekarpen asko eta askotarikoak egin zaizkio bertsogintzari. Bertsogintza izaten ari da txapelketaren ardatza. Aurten Sebastian Lizaso Azpeitiarra jantziko dio txapela irabazleari. Jose Lizaso aitaren eragine txikitatik bertso giroan ezia 1986an izan zen txapeldun eta txapeldun orde 1989an eta 1987an. Azken urteetan bera da plaza gehien egiten dituen bertsolarietako bat. Abenduak 13 gaur, asteazkenak bazen egunako utzizkigun lerro buruak errepasatzera. Bi aurre eskolen eredu aldaketaren aurkako epaia berretsi du Nafarroako auzitegiak. Iruñeko udaleko gobernu taldeak agerraldia egin zuen epaia jakin ostean, Joseba Siron alkatea jakinarazi zuen epaiak ez duela udal eskaintza aldaraziko. Kontseiluak bideman euskarari berdintasunaren alde lelopean manifestazioa egingo du Iruñan larunbat honetan, besteak beste zerrenda bakarra aldarrikatzeko. Gaur goizean eragile sindikaletako ordezkariek atxikamendua adierazi diote manifestazioari. Zerrenda bakarra aldarrikatzeko elkarretaratzea egin dute hainbat irakasleek. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordean eztabaida sortu da euskarak meritu gisara izanen duen pisua dela eta euskara jakiteak gehiegi puntuatzen duela uste dute UPNek eta PSNek. Etxe kaleratze bat geldiarazi dute Arrosadian. Gaur emanen zaio bukaera antzerkia aroari A2 Teatroa konpainiaren Idiot Show komediarekin arratsaldeko 8etan Nafarroako antzerki eskolan. Bertsolari txapelketa nagusia amaierara iritsiko da igandean beken jokatuko den finalarekin. Eta hori izan da dena gaurkoaz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta asteazken
Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.